izena mundu alaia. Irakasle oso onak edukitzea. Guk frantzez, ruso eta idioma asko ikasi. Klaseak handiagoak eduki. Klaseak handiagoak eduki. Irakurtzeko eta jolasteko. Hori eskola, ez da? Eskola handiagoa izan. Baina esan du, David? Egiteko gauza guztiak jokatzeko eta gauza horiek, eta gaur egun eskolak txikiak dira. Eta orain handiagoak egiten. Dekorazio aldatzea. Urte guztia daukagu klasea berdina. Así que aldatu dugu gauzar eguteko. Tobogan bat ipini patioan divertitzeko. Gehiago. Oso. Eta brezkiaturak. Talde Pokemon Vale, oso. Pokemon zoologiko. Pokemon zoologiko patioan egingo dugu. Eta haiekin jolasteko. Barrakak jarriko ditugu handiak 12 eta doainetu dira. Igogailua denontzat ipiniko ditugu klasera heltzeko. Igogailu handia eta motxilak sartzeko eta guztiontzat. Tobogailu bat leihotik botatzeko. Egingo dugu tobogaia bat eta guk botatzeko. Divertitzeko, ez da? Irekiko duzu ere joan? Osa, oso altua izango da, ez da? Bale. Bale, zure izena zen, taldearen izena zen? Pokemon. Bale, behin, hemen daude papeleteak? Elkarri txakurra, jolastea, patiora jolasten eta txakurra lotuta egon behar da. Parke txiki bat ipini ezkina batean. Patioan jolasteko eta divertitzeko. Lago txiki bat ezkina batean arrainarekin. Ipini patioan lago bat arrainarekin ikusteko. Jolasten monopolira klasea. Divertitzeko, ez da? Divertitzeko da. Taldeka, bai? Oso. Jolastu tablerekin. Jolastu tabletarekin. Tablet. Bale. Divertitzeko, baina eskolastu ordu osoak, baina pizka bat. Minutu batzuk. Bai, minutu batzuk. Eduki bideojoak aretoa. A ber, azaldu hori pizkatze bat. Guztan artean.
Eta ondo pasatzeko. Guztiok. Elkarrekin. Vale, listo. Bueno, hemen utziko ditut. Gure programa da CC. Gure programa da CC. Ipini heziketa fisikoan hokei klaseak. Entrenatzeko hokei. Eta jokatzeko. Ez ipini etxerako lanak. Zeira, kurtso batzuek jaba daukagu asko etxerako lanak. Jarri Kolumbioan ikastetxean patioan, divertitzeko eta jolasteko. Ipini tobogan bat patioan, tiratzeko patiotik etxe. Zera, tiene que ser por eso, ¿no? Bai. Egin intera bat hiru egunetan hasi. Ikasteko ongietara eta leku batzuek. Ekarri mobila informazioa buskatzeko eta jolasteko. Listo? Vale. Zuen, behin, hau da, Izenaren partidua Europa partidua da. Guk nahi dugu aurkia otsoiarekin. Ez egin mina epurdia, ze aurkia oso gogorrak dira. Guk nahi dugu ipini janari denda partioan. Ez daukat amarketakoa hartu dena. Guk nahi dugu parke bat Kolumbioekin divertitzeko. Ez aspertzeko. Guk nahi dugu arroparen denda eskola. Erosi txandara eta uniformea. ondo. Madre. Gure izena da Trinita. Alkatea izango balitz. Ez errekuak ipiniko ditugu patioan. Jendea ezertzeko eta ez ezertzeko lurrean. Eran mekanikoa ikustu klasean eltzeko. Asko pisua da. Liburuak dira gutxi kostatzen. Ze liburuak kostatzen dira asko. Parke bat ipini patioan. Ez jolasteko beti berdina eta jolasteko beste gauza. Super ondo. Gure taldea da Los Dragones de las Tinieblas. Beltza etortinen uretako parkea patioan jarriko dugu. Gaztelu gustua jolasteko.
ikusteko. Zeintzu? Edo zein? Bai, Eh? edo zein. Vale, fenomenal, chicos. Bueno, orduan. Entzun ditugu programa guztiak eta ide guztiak, ezta? Orain zer egin behar da, bertor gogoratzen du? Orain politikariak gara? Orain zer egingo dugu, a ber, gerai esan du. Horretan, bai, eta zein hartuko dugu? Nahi duguena. Hartu behar dugu bakarrik egin duguna? Zergatik? Zere bai daude beste aldea. Beste taldeak eta igual haien ideia, pues igual zube honak dira. Bai, orain ja ez gara ez da gure taldea, baizik eta a ber ze programa gustatzen zaigu. Bai, ulertzen da, denok ulertu dugu hori importantea da, Bai. Vale. Esan partidoaren izena eta listo. A ver. Pokemon. Bat. Bi. Hiru. Lau. Bost. Eta sei. Oso. Europa- Apuntatuko dut, momento bat, zein? Europa partido. Venga. Bat. Bi. Hiru. Lau. Bost. Sei. Zazpi. Eta zazpi. Ederto. Kriminaliz. Bat. Bi. Ez da Europa partida eta alkatea, pues, ideia igual honenak edukitu, edo igual ez da honenak, baina, bueno, jendeari gustatu zitzaizkion ideiak, ezta? Fenomenal, ulertu